Orain pizkat, hitz egingo dugu sare sozialei buruz, eta sare sozialetan usten ditugun aztarnak, bale? Orduan, ez dakit ez behiz pentsatu duzuten, nortzu diren munduko pertsonarik aberatzenak. Ni txikia nintzenean, 80. hamarkadan, munduko pertsonarik aberatzenak erregeak ziren. Edo bestela, industrial handia, Ford, familia, horako gauzak, bai? Eta hori aldatu egin da. 21. mendearen hasieran, Facebook, Google eta olako enpresak, mendeak lapurtzen daraman familia guztiei irabazi diete eta beraiek bihurtu dira munduko aberatzenak. Eta hori 10-15 urtetan. Hori meritua badauka, zaila da egiteko. Eta kontua da, noizbait pentsatu duzue, zer lortu duten, zer ustiatu dute 20. mendean existitzen ez zena, beraiek 10 urteetan erregeak baino gehiago, diru gehiago lortu alizateko. Gure datu pertsonalen lanketa, bai? Komentatzen genuen bezala, zu edozein tokitan zaudela, internetera konektatzen zaren bakoitzean, erregistro bat utziko duzu routerrean eta internetera konektatzen zaren ordenagailu batera. Normalean erregistro horiek zaborrera joaten ziren. Hori esen baliozkoa, teknikariek gu bai begiratu behar genituen aldiro, baina esen prozesatzen. Eta esen masiboki prozesatzen. Eta hori azaltzeko, erakutsiko dizuet gure lehen protagonista, hemen daukagu, gure malte Spitz, bale? Eskatu zizkiola, bere telefono konpainiari eskatu zizkion, berari buruz zeukan informazioa. Eta bere telefono konpainiak bidali zizkion, aldiro, konektatu zen torretara, eta ze ordutan konektatu zen torreta horietara. Informazio guzti hori, modu kronologikoan pantailan jarriz gero, ateratzen zaigu zehatz-mehatz zer egin zuen emakume horrek 6 hilabete hauetan. Jakin dezakegu, ze ordutan ateratzen den etxetik, nora doan, nora bidaiatu duen, zein dan bere rutina, hori ikusten duzute, ordi joa, eta bakoitza da antena bat, orduan. Orain joa da hori, museora, ez dakiz zer. Eta garrantzitsuena, badakigu zein den bere rutina. Badakigu bere egunerokotasunean zer egiten duen. Horrek zer esan nahi du? Bueno, oso erraza. Imaginatu, orain demagun ni naizela pedofilo bat, bai? Eta numea gustatzen zaizkit, bale? Zen da kontua. Nik olako informazioa lortzen baldin badet, ni badakit pertsona hau goizeko 10etan non dagoen. Egunero goizeko 10etan toki berdinean dago. Beraz, zerbait egin nahi baldin badiot, badakit non itxoin, ze badakit hortik pasatuko den. Ez dauka zertan espioitzan ibili behar, ze berak lortutako datuak hartu eta prozesatuz gero, berari buruzko informazio guztia lortuko dugu. Orain beste adibide bat ikusiko dugu. Orduan, orain ikusiko dugu Baltasar Galiren bizitza. Gizon honek eskatu zuen informazioa Google, Facebook eta Twitterreri. 6 hilabeteetan berari buruzko informazioa. Eta informazio guzti hori kronologikoki antolatzen joan zen. Ikusten duzuenez, 10etatik aurrera ez dago sarrerarik. Beraz, ni esango nuke pertsona hau lo dagoela. Eta ni esango nuke, denok asmatuko dugula ze ordutan esnatzen den gizon hau. Aiba! Sarrera bat, Facebook! Aiba! Ze kasualidadea! Ziurrazki esnatu egin da, mugikorra hartu du eta notifikazioak begiratzen hasi da. Beraz, lehenengo sarrera badakit 6etatik aurrera deitu aldio dala telefonoz eta ez dio molestatuko. Hemen ikusten da, dagoela lanean edo zerbait gauza asko egiten, eta ordu batetan batean ordu beteko hutsunea bazkaltzen egongo da. Ez dio deituko hor, bazkaltzen baldin badago, jarraitzen dugu, hemen ikusten da nola arratsaldean aldatu egiten da. Arratsaldean beste modu batean etxe egiten du, beste pertsona batzuekin, gauean, hasten da neskarekin hitz egiten, eta behitu gaur, pizkat beranduago joan zen ohera. Niri galdetzen baldin badidate, zer egin dudan nik gaur, nik ezin dut hain zehatz azaldu. Google, Facebook eta Twitter ni buruz, baina askoz, niri buruz ez hainbeste, baina ni baino askoz gehiago dakite. Eta informazio guzti hau erabiltzen da profilak egiteko, marketingeko profilak egiteko. Adibidez. Edo erabili daiteke baita autoeskundeak irabazi izateko. Pertsonak manipulatu izateko, zuk nahi duzuna pentsarazteko. Oso ondo ezagutzen baldin baduzu zeinekin hitz egiten duen eta zer egiten duen egunero, oso erraza da jakitea zer esan behar diozu zure alde edo zure kontra jartzeko. Mapa hau egina dago e-postak landuta, bale? Eta hemen ikusten ditugu bere lagunak,
eta bere lantaldeak. Hemen ikusten baldin bazara, joaten gara ikusten, eta agertzen da. Miembro del Parlamento 87. Urdin guztiak dira, nera tipoa den europarlamentarioa, lankideak dira. Eta be guztiak beraien artean erlazionatuta daude. Nik hartzen badut, tipo hau, 84 adibidez, badakit 26arekin ziurrazki ere postak errazatu dela. Ez dakit nor den, ni bakarrik dakit Baltasar Gali dela, baina badakit beste guzti hauek berarekin hitz egiten dutela beti. Horrez gain, badaukagu hemen baita beste talde bat. Neska, aitatxo eta matxo. Hau baita beste modu batean erlazionatzen direnez, oso erraza da identifikatzea imeiak ikusita zein den bere familia eta zein den alde batetik lanera doazenean ordu batzutan bidaltzen dira eta familiari beste ordu batzutan. Ez dira email berdinak eta ez daude erlazionatuta hemengo pertsonak hauekin. Hauek beraien artean erlazionatuta daude, urrazki neska eta bere amagina arreba erlazioa daukate. Baina neska eta lankideak ez dute igual erlaziorik eukiko. Eta hori marrazkian primera ikusten da. Horrez gain, ikusi ditugu baita, hori parte hartzen duela ONG batzuetan, eta hori agertzen dira beste talde batzuk. Beste modu batean hitz egiten duela beraiekin, beste ordu batzuetan, eta gainera beraiek beraien artean erlazionet egiten dira. Orduan, honekin zen esan nahi dut, honekin oso modu errazean, Google bezalako zerbitzuak erabiltzen ditugunean, oso erraza da identifikatzea zeintzuk diren gure lagunak eta identifikatzea zeintzuk diren gure rutinak. Eta informazio guzti hori saltzen, lortu dute 15 urteetan erregeak baino diru gehiago izatea.